Jesusen Lagundian sorpresaz eta posez hartu dute Jorge Bergoglioren hautaketa. Eliz gizonen artean jesuitak dira ordenarik jendetsuena, baina mendeetan Erromatik kanpo egon dira misioetan eta heziketa proiektuetan murgilduta batez ere, eta orain arte inor ez da Erromako aulkian jesarri. Itxaropena eta leialtasuna, gure aldetik aita santu berriari eta jesuita izanik, baita ere, beraz, nik uste dut poza dela. Bera oso sakona da, espiritualki gizon oso sakona, gertua esaten dutena, oso laguna, eta konpromisua pobreekin, beraz, nik uste dut San Inazioren karisma atzean dauka berak. Loiolako Inaziok izan zuen espiritualitatea Eliza osora zabaltzen aleginduko dela uste du konpainiako probintzialak. Pobrezia, immigrazio mundua, injustiziak, hainbat pakea, nik uste dut hortarako persona egokia dela, eta segurazki nik uste dut aita santu berri honek lidergotze hori eduki dezakela eta lagundu dezakela, Eliza denok batera joatea. Frantzisko izenaren inguruan ere hitz egin dugu jesuiten probintzialarekin. Eta izan daiteke Asiz alde batetik eta beste aldera Javier ere, bi karisma oso polita, bai frantziskotarrena eta bai jesuitana lotuaz. Frantzisko aita santuaren berri izan dutenetik zorion mezuak jasotzen ari dira Jesusen Lagundian. Loiolako probintzian, hau da Euskal Erkidego eta Nafarroan 217 jesuita daude. Lagundian baina 2000-tik gora dira gizon eta emakume laikoek ere Jesusen konpainia osatzen baitute.